Aurkezteko bat artetxo txiki bat hartuko dut, eta gutxi gehiago. Hasi aurretik, bi kontutxo aipatzea. Euskaltzalen topagunaren historia, eta noski orain taupa Euskaltzalen mugimenduan ere, tokian tokiko realitateari erantzuten saiatu gara. Jauzia emateko jendarte aktibo bat behar dugula, defendatzen dugu kasu honetan, ez? Jasotzen dugun aitortza garrantzitsuena guretzako bada kalean topatzen dugun hori, baina, hemengoa ere jasotzea eskertzen da asko, pasaren urtean egon ginen hemen aurkezten Gazte Mailak egiten zuen lana, aurten jasotzen dugu zuen aitortza. Ez da egunerokoan bide oso zuzena, zuzena bai, baina buruari gabekoa ez. Orduan, deskantzatzenen garrantzia hori guztiara aipatu da, hortan ere saiatuko gera zentratzen, baina, jaio honetan Antxonekin dena oso erresa, orduan, eskerrik asko, Laurarekin ere bai. Orduan, hori, gure partetik eskerrik asko, eta jarraituko dugula euskeraz egiten. Harri dut izena, gaur egun jubilatua enpresari goia. Ni xian naiz, nire gurasoa txinatarra dira, baina ni euskalduna.